Bo, zergatia da, ikuspuntu industrialetik hitz egitea etorri naiz ni gaur ona, eta nire ustez, momentu enten Euskadin, Euskal Herrian, bereziki Euskadin, kompetitibitate asko galtzen ari gea industrialki, bai teknologia aldetik, langile eskubide gaitasun aldetik, formazio aldetik, eta nire ustez aurreko hamarkadatan hartu deun estatusa posizionamentua izan da Europa iparraldeko Alemania erregio eta herrialde hauen parekoa eta hala ezagutu gaituzte eta hala ikusi gaituzte guzkia eguzkia eta beste turismo eta beste gai batzuetan ezagutuak izan eta aldiz orain nik uste dut alde batetik datozen herrialde berri eta emergentea diren horiek direla eta eta beste aldetik gu, ba, Espainiaren orokortasun hortan sartuta daudenez, ba, hor indar asko galtzen ari garela. Eta horregatik gure eskuen barko luke, behintzat erabakitzeko eskubide hori izatea. Gero ondo erabaki edo ez, hurrengo pausa izango da, baina erabakitzea behintzat bai.